Eibarrek eta Atletikek bana egin dute, emaitza hori urriegia da Armaginentzat, hobeak izan baitire eta nagusitzeko merituak egin dituzte. Atletik eskasantzean aritu da Ipuruan, eta 7. partidua egin du irabazi gabe. Eibarrek puntu bakar bat eskuratu du, naiz eta Atletik baino askoz gehiago izan gaur Ipuruako derbian. Zurigorriak ez dira gai izan jokoa sortzeko, zelai erdian Armaginak jaun eta jabe izan direlako. Eibarrek aurre hartu du markagailuan penalti bati esker. Inigo Martinezek egin dio Enrich jokalariari, baina bideo arbitrajea erabili behar izan dute. Charlesen jorti du eta gola egin du. 17. minutua zen eta hortik gutxira, 23. Williamsek berdinketa jarri du markagailuan. Raúl Garziak buruz utzi dio baloia bilbotarrari eta gola sartu du riesgoren atean. Gaur Dimitrovic kanpoan geratu da min hartuta. Atletiken atean ere aldaketa izan da. Iago Herrerinek jokatu du eta lan bikaina egin du. Atezainak ondo desbideratu du Oreianak jortitako baloia. Oso partidu ona egin du Oreianak eta min hartu du belaunean, baina zorionez ez da larria izan. Bigarren zatian ere, Herrerin ondo aritu da atepean eta geldiketa ederrak egin ditu, bera izan da honena gaur Atletiken. Atezainak oso ondo desbideratu du Ramisen burukada, baloia kornerrera bidalita. Adurizek gola egin du, baina De Marcos jokoz kanpo zegoen. Eibarrek izan ditu aukerarik argienak, Atletikek ostera, bi baino ez bigarren zatian. Biak San Josek izan ditu, Garbien azken segundoan, baina riesgo zuribili da eta baloia harrapatu du. Denpora guztixen, eta, bueno, ondo aguantau gainera, ni pentsot partio guztixen, eta pena bat izen da, ez? Hain ondo egin gauzak, eta ez sartzi bigarren gola, ez? Un partido como el de hoy, cuchillo entre los dientes. A un partido donde se puede jugar, jugaremos lo mejor que podamos, ¿sí?